Gabon eta ongi etorri Harrobia saiora, 11 telebistako kirol saio berria dugu hau. Astelehenetan izango gaituzu zuekin eta atletik izango dugu gai nagusi. Gaurkoan gonbidatu bereziaz gain maikide bereziak ere ekarri ditugu. Hasteko agurtu dezagun Itziar Gurrutxaga, Gabon Itziar. Gabon. Atletikeko jokalari ohia ezagutzen duzue. Manes Altuna, kazetaria, Gabon Manes. Gabon Manes. Eta Manis Mandiola, entrenatzailea, Gabon Manis. Gabon. Ager Sardui, Bizkaia Irratiko kazetaria, Gabon, ongi etorri. Eta gonbidatu berezi bat aipatu dut, eta hasieran oraingoan ere Koikili Lortxundi ekarri dugu, Gabon Koikili. Gabon. Zoz? Ondo. Futbolari izateaz gain, euskera sustatzeko planetan eta erabazabiltza buru belarri sartuta, konta iguzu orain zer den eskuartean darabiltzuna. Batez ere bi proiektutan gaude horre enpresan egitzarritik euskara bultzatzen, batetik eskoletan euskara eta teknologia berriak uztartzen dituen tailer bat bultzatzen. Datorren urtera begira gainera saiatzen ari gara bai elkarte ezberdinak eta bai aldundia inplikatzen proiektu orokor batean, Bizkaia osora iritsi daiteken proiektu batera, eta hor ere ez bakarrik nik baizik eta beste atletikeko beste jokalari batzuk ere horretan sartzen, ez? Eta ikuste hori dela urrengoko gure erronka, pixkat euskara gehiago indartzeko eskoletan, ez? Eta gero hortik kanpora, eskolaz kanpo ere badaukagu beste zerbitzu bat, euskal coaching edo ditzen dioguna, eta bere helburua dana euskara eskoletatik atera eta batez ere kirol mundura eraman, ez? Lan saio kirol ezberdinetako entrenamenduak euskaraz emateko eta kasu horretan ere gabiltza bai futbolean, bai arraunean egin du zerbait, orain txirrindularitzan ere egingo dugu zerbait Euskadi Fundazioaren laguntzarekin, eta horretan gabiltza, ez? Pixkat Bizkaian ikusten dugun arazo bat konpondu nahian, edo bintzat hortxe harriak jarri nahian, ez? Euskara erabilera sustatzea da, ez? Helburu nagusia. Bai, batetik sentsibilizazioa eta bestetik helburu ambiziosoagoa dena normaltasuna, ez? Euskararen normaltasuna gizartean, ez? Zoritxarrez batez ere Bizkaia eta Araban gizarteratzean ez dagoelako euskara oso normalizatuta, ez? Orduan uste dugu kirola bikulo ona dela, ez? Horretarako eta horrera ginez ohiturak alda daitezkeela. Gainera zer esanik ez, atletikeko jokalariek beste puntu mediatiko bat ematen diozuela gaiari, ez? Nolabaiteko bestelako entzumen bat zabaldu egiten duzue proiektua zuen irudiarekin bakarrik. Bai, hori azken baten irudia gu badakigu importantea dela, ez? Eta ez daukala hori hartzun berdinak, norbaitek egiten badu ezaguna ez den norbaitek edo berdina egiten badu ezaguna den beste batek, ez? Baina importanteena benetan da egiten dena, ez irudia, ez? Zoritxarrez gizartea horrela dago eta hori ere kontutan izan behar da, baina nik uste importanteena dena, adibidez esan duguna, ez? Lan saio horiek kirolean pixkanaka euskaraz ematea gaitasuna badagolako, ez? Ohitura arazo bat delako gaitasun eza baino gehiago. Itziar, zuei ere tokatuko zitzaizuen atletikeko neskei, zu jolasten zenuen garaian horrelakoetan ere parte hartzea, ez? Bai, neskak ere beti saiatu izan gara euskara alde egiten, eta tokatu denean horrelako gauzetara jutea joan izan gara, ez? Pixkat lehen esan duen bezala atletikeko parte izateak, irudia ere horrek beti errezten du gauzak. Eta joan izan gara bai biraldiara, Durangon, holako partida bat egin, eta bintzat jendean aurrean euskaran alde egin. Eta gero zuen artean euskaraz egiten duzu? Bai, euskaldunen artean normalean hitz egiten da
aldagelan zorionez euskaraz. Hor ere ohitura kontuak eragiten du, ez? Nahiz eta euskaldunak izan batzutan ohitura erdarazko ohitura daukazu eta ez da larregi erabiltzen eta alderantziz, ez? Zelaian? Zelaian antzera, azkenean erabiltzen duzuna normalean entramendutan eta ere zelaian isladatzen da, ez? Ohitura daukasunarekin euskaraz hitz egiteko errestasunez eta era normalean ateratzen zaizu eta beste batzukin batzutan bai, beste batzutan ez, baina orokorrean atletiken behintzat nahiko erabiltzen da euskara bai. Euskara erabiliz edo, baina zorte hon ondorengo partiduetan, ostegunean irabaztea lortzen duzuen, Europa Ligeko showen taldean lehengo jartzeko aukera eduki badaukazu, asmoa? Asmoa ere, noski. Hori lortzen duzuen, gero ligan ere irabazi eta Raioren aurkako partidua ere, horre hongo gara zain, zer egiten duzuen. Zuek animoak emon. Saiatuko gara berauek, baina eskerrik asko gurekin izateagatik eta urrengo batera arte. Eskerrik asko ze bai. Hey, your time.